Kaixo Joseba, eguerdion. Eider naiz, Onure zentrutik, Gasteiztik, eta gosari osasungarri buruz hitzingo dizuet. Beti esan da gosaria eguneko otordu garrantzitsua zela, baina ni ez nago guztiz ados. Gosaria garrantzitsua da, osasuntsua baldin bada. Azukre askoa izan eskero, ez da osasuntsua izango, ezta? Orduan, aukera ezberdinak erakutsiko dizkizuet, eta kombinazio ezberdinak egingo ditugu, bai? Orokorrean, gosarian, karbohidratotan aberatsak diren elikagaiak jatea gomendatzen da. Eta hauek izan daitezke, zerealak, azukrerik gabeko zerealak, edo ogi ezberdinak. Horrelako krakerak, ogi integrala dena, edo ogi zerra integralak. Eta hori, nahastu aldiogu tomate apur batekin, olio apur batekin, edo gazta freskoarekin, marrubiekin. Horrek energia emango digu. Horrez gain, proteinetan aberatsak diren elikagaiak ere gomendatzen dira. Urdei azpikoa adibidez, eta jogurta, eta gaztak, aguakatea, oliba olioa, frutule horrekin egindako kremak. Gauaren ostean, barauaren ostean, gosaria egiten dugu barau hori apurtzeko, eta orduan lanaren arabera edo esnatzen garen gosearen arabera, elikagai batzuk hautatu edo beste batzuk hautatuko ditugu. Nire lana bulego batean baldin bada, nire lana hau denez, agian ez dut gosari handia egin behar. Bai, berez ez erita egingo nizelako denbora guztian, ez? Orduan, niretzat nahikoa da jogurta hartzea, fruitu lehor batzurekin, ez? Baina zure lana fisikoa baldin bada, agian esnea zerealekin, frutu lehorrekin, eta izan daiteke, eta gero ogi xerra bat, urdei azpiko onduarekin eta tomate apur batekin. Eta horrekin ja energia izango duzu, lan fisiko hori egin ahal izateko. Kirola egiten baldin baduzu, edo asteburuan mendira joaten garela, agian kakahuete kremarekin egin dezakegu ogi xerra bat, kakahuete krema, platano apur bat eta txokolate apur bat. Edo bestela, niri porritz asko gustatzen zait, eta porritza dira olomalutak, azukre gabekoak, nahastu daitezke jogurtarekin edo esnearekin, eta honi fruta gehitu aldiogu, satituta, eta frutu lehor eskukada bat. Horrekin, kriston energia izango duzu, kirola egin ahal izateko. Edateko, esnea edan dezakegu, behi esnea, edo edari vegetala, edo kafesnea, edari vegetalarekin, edo infusioa, edo bakarrik ura. Ez da beharrezkoa, ez dago arau finko bat gosaria definitzeko, ez? Hemen ekarri ditugu adibidez behi esnea eta jogurta vegetala. Hauetariko aukerak osasuntsuak dira, azukre gabe, azukre gaitua ez baldin badute. Produktu ultraprozesatuak jatea goizean, gure gorputzan eragiten dutena da digestioa azkar egitea. Orduan, glukosa oso azkar absorbitzen da gure estean eta pankreasak insulina gehiegi sintetizatu behar du. Pankreasa estresatzen da eta glukosaren maila odolean igotzen da, hipergluzemia sortzen, ez? Pankreasak insulina sortzen du, ekoizten du, bultzatzen du, eta berriz ere gluzemia hori, glukosa hori odol mailan murrizten da hipogluzemia emanez. Ondorioz, gosea bueltatzen da berriz. Horregatik, zuntza daukaten elikagaiak eta mastikatzeko ditugun elikagaiak jatea gomendatzen da. Horrela, digestio prozesua motelagoa izango da eta azetasun sentsazioa luzatuko dugu goizean zehar. Askotan jende etortzen da kontsultera esaten ez daukala astirik gozaltzeko eta gaieta jaten dituela, ez? Gosari azkarrak egin daitezke eta osasuntsuak ere bai. Adibidez, ogia, oliba olioarekin eta urdai azpikoarekin edo gazta apur batekin oso gosari azkarra eta osasuntsua izan daiteke. Espero dut gaur emandako gomendioak erabilgarriak izatea eta beste bat arte. Eskerrik asko. Agur, Joseba!